Atzaldeon eta ongi etorri udal osoaren ezohiko bilkura. Bueno, gaur daukeu ezohiko bilkurie, esan detan bezala, eta ezohiko bilkure hontan dauzkeu 8 irizpeni, 8 bozketa egin berra. Ezohiko bilkura honen zergatixe da, urriak 15 ordenantza fiskalak onartu genitun, 9 irizpen izen ziren kasu hartan, 9. tasi zena zalako, baina tasisen tarifak guk proposau iteteu, onartu iteteu, baina proposamen bada jaurlaritzai bialtze zeizkonak, eta gero jaurlaritzak onartzeitu. Beraz, orduan, hori ez deu, ez da udal ordenantza fiskalan barruen sartzen. Eta, bueno, urrixek 15 onartu genitun hauek, eta Gipuzkoko argitalpen ofizialien argitarauzien, aldizkari ofizialien argitarauzien urriaren 20. Eta urriaren 20 bertan, zarrera bat euki gendun, alegazio batzuk aurkeztu ez ordenantza fiskalan onarpen honi. Orduan, alegazio bate ondanez, alegazio honi erantzunein bertzako, eta, bueno, segun ze erantzutezakon modifikau leikebe ordenantza fiskalak, EOS, eta behin betikoz onartu inberdie. Orduan, 8 irizpenak antzekuek die. Danak daukebena da, hasieran, nola alegazio orokor bat sartu zan, irizpen bakoitzien alegazio orokor honi erantzune ematezako, kontu hartzaietzak eindeko txostenan ondorixoz, eta gero ja daukeu bakoitzin irizpen bat. Esan ez, zira batin proposatzea alegazioe ez onartzie, eta gero ja, behin betikoz onartzie, urrixen onartu genitun ordenantzak, eta banaka. Alegazioe gazteleraz dao, eta ez dut irakurriko, alegazioek zer ezateun, baina bai pixket irakurrikoet txostena, kontu hartzaietzako txostena zertan oinarritzean, alegazioei ez ezateko. Bai esango deu, alegazio hau, ez dixo bela askotiko udaletxeko ordenantziai bakarrik sartu, baizik eta bai Bizkaiko eta bai Gipuzkoko herri askotako ordenantza fiskalak izen diela, rekurriutez, baizik eta rekursue sartute, o reklamazioe sartute, onartuteko zehai. Orduan, sartu duna ez da herritarra behintzet, orduan herritarra ez danez eta ez dunez gaina justifikatzen zertan eragitexon behari ordenantza hauek onartzie, ez da interes duntzat jotzen. Orduan, baina horrekin esan leikezako alegazioei ezetz. Baina hartik aratago jungea erantzunien, bai ezateulako bate, bere rekursun, bere alegazioen jartzeu danak batea onartu dila, gure kasun ez dala izen, guk ez deu irizpen bakarra eman, baizik eta esan bezala 8 irizpen desberdin eman genitun. Bate ezateu legik eskatzeula, azterketa ekonomiku eman berdula, justifikaute hon berdebela tasa eta zergan igoera hosek. Bai esan, aztertu dala horire, eta kontsumun KPI-en igoera bat danien kasuen eta tasa berri bat ez danien, o zerga berri bat ez danien, ez da hola justifikau herriken, zeatiken aigean igoera hori eiken, igoera hori KPI-ei lotuteko bat danien. Baina, alare esan, gure ordenantzatan azterketa ekonomikuk bazeudela, zerga batzuk eta tasa batzutan bazeudela azterketa ekonomiku egin de. Eta adibidetza daukeu bate, zaborrana. Zaborrana ez deu KPI-en arabera igotzen, baizik eta kasu hontan, igo deu batzuk ikxo indikeu, KPI baino gexo, eta bestik jetxi indikeu. Baina hori dana dao oinarritute, azterketa ekonomiko baten, eta ertendun lege baten, lege horrek esateulako defizitaxue ezin dula izen zerbitzu horrek. Orduan, gauze hoxe dana kontun hartute, kontu hartzaitzatik proposatzea alegazio hauek ez onartzie, eta orduan behin betikoz onartzie irizpen bakoitze. Orduan, banaka jun berdeu, bozketak banaka inberdikeulako, ez dakitena da, zerbait ezateko baldaukezuten hauen ingurun, o bakoitzin emango zuten hitze. Ez dakit? Bai, bakoitzin emangok? Bale, esan. Bai, Barkau, ja nire orduan, bai.
Bai, ordenantzan aurkako rekurso masibo bat izen da, eta gaina interes dune, ez da etorri eta ez duzkau espedientik guztie, beraz, behin betiko onarpenan alde bozkako. Eskerrik asko, Jose Joaquin. Bai, gu pixke kompletatzeko eta jakek KPIs eta ipau dituzun, esan urtero eula amengo teknikasek txosten bat, Euskadiko KPIs euneko 3 izati espero dela urte bukaeran, eta guk hemen 2006ko tasa zerga isedanak euneko 2,5 isotzi erabaki endula danon hartin. Eta aparte, reklamaizo honi erantzune ondo justifikautea hola iruditzakula, eta alde bozkauko dula, bai puntu hontan eta bai bestean etan. Bai, Asier. Bai, ez gure partetik gene esan hori ez, Gaztelako abokatu honen errekursua, esan du bezala ez da persona hau, ez da zein dan, ez da herritar bat, eta beste herri askotan ez hartu du, eta erakustu askotan baita nola herriko udalan funtzionamendu, nola baldintza dezakeben, inundik inoi ez zer ikusik ez daukeben, eta bestelako interes batzuk ditu benak ez. Orduan, juridikoki uste dugu ondo argumentaute dagoela, eta aurreko batzarrin onartu zina, berretxingo du baita. Bai, ez, Jose Joaquin, puntualizatzie bakarrik irizpen bakoitzin dago. Alegazio ez onartzie eta gero behin betiko onartzie. Ez punto hontan eta aurrengun ez dandek eta hondik ez gaitu punto honekin hasi. Bale. Beri alegazio orokorra etzan? Bai, baino alegazio, irizpen bakoitzin dago alegazioe ez onartzie eta behin betikoz lehen onartu zana onartzie. Orduan bakoitzin daukau, bale? Orduan, azingo gea banaka, bale? Lehenengo puntu daukeu, 2006ko trakzio mekaniko duen ibilgailuen gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren alegazioak ebaztea eta behin betiko onespena ematea. Esan detan bezala, irizpenin daukeu erreklamazioe ez onartzie eta behin betiko onartzie 2006ko urtarriak batetik aurrea, kasu hontan trakzio mekanikukin gabiltz eta hemen, etxezien, 2 artikulu aldau, bonifikazioe jartzezalako motor elektrikuna eta motor hibriduna 4 urteako bakarrik, hori zehazte gendun, kotxe historikunare aurreko urtin lehengo aldiz ezarri zalako oingon eskaerak eta beti bezala, beste dana bezala sartu ginen, eta orokortasun batin euneko 2,5ko igoeri jezikon. Orduan hori onartzeko aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Biharrengo puntu daukeu, 2006ko ondasun higiezinen gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren alegazioak ebaztea eta behin betiko onespena ematea. Kasu hontan, lehen esan detan bezala, lehenengo irizpena da erreklamazioe onartzie eta behin betiko onartu 2006ko urtarriak batetiken aurrea. Kasu hontan etxetxeu, obarixek aplikatzeko 7. artikulun aldaketatxo zehatz puntual batzuk. Bizitegi izaerako ibixe esango deuna etxekue euneko 2,5 igotze deu, industriala eta dauden bezala lahatzeteu, eta 4. artikulun etxe utzen rekargue euneko 150 ezartze deu. Orduan, motibo hori dela eta ez dela, alegazizun, por supuesto, ez etzan alde gaude, baina rekargun alde nola ez gauden gure botu kasu hontan kontrako izangoala. Orduan, aldeko bozkak, kontra, Unai emaitza, Aldeko botoak EH Bildu, Azkoitia Bai eta PSE. Kontrako botoak EAJ. Beraz, onartuta. Eskerrik asko Unai. Hirugarrena, 2026ko hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren alegazioak ebaztea eta behin betiko onespena. Hemen lehenengo puntue alegazioe ez onartzie eta biharrengue 2006ko urtarrian batetik aurrea behin betiko onartute gelditzie eta kasu hontan euneko 2,5 isotzeteu bai kargatazie eta koefizientik egokitu iteteu urtero bezala. Beste aldaketaik ez dauke. Orduan, aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Laugarrena, 2026ko eraikuntza instalazio eta obren gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren alegazioak ebaztea eta behin betiko onespena. Hamene, lehenengo puntue alegazioe onartzie eta biharrengue behin betiko onartzie 2006ko urtarriaren batetiken aurrea. Kasu hontan, ez da oigoeraik eta ezerre aplikatzen, egin deuna izen da, 8. artikulun A atalien zuzendu indeu
euskerazko bertzisun, bueno, ba, 185ko barixe aplikatzeko sozial hitze sartu gendun, eta baite H atalien ez gaitasuna justifikatzie errestu indeu 180ko barixe aplikatzeko. Baina hemen ez da igoeraik eta ezerre. Daki uste bezala 105 atzea obra baten lizentzixe eskatzean inordun, obarixetan daude aldaketa hauek. Aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Bosgarrena, 2026ko udal jabari publikoa okupatzeagatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren alegazioak ebaztea eta behin betiko onespena. Bueno, ba, lehenengo puntue alegazioa ez onartzie eta bigarrengo puntue behin betiko onartute gelditzeiela 2026 urtarrian batetiken aurrea ba, udal jabari publikoa erabiltzeko tasak eta 2,5ko igoera badaukebe orokortasunien. Eta, bueno, salbuespena sartu deu baratzan kasuen, bueno, dakizuten bezala, lekuz aldatzekotan gabiltzelako, bueno, ba, 2026ko salbuespen bat sartu da. Zinbaz, ordu noixe izango litzeke. Aldeko bozkak, hau batez, onartute. Seigarrena, 2026ko hondakin solidoak eta geldoak biltzeko, tratatzeko eta aprobetxatzeko, edo deusestatzeko zerbitzuaren tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren alegazioak ebaztea, eta behin betiko onespena. Bueno, ba hemen, lehenengo puntue alegazioa ez onartzie, eta bigarrena, behin betiko onartute gelditzeiela 2026ko urtarriaren batetik aurrea, zaborran tasa berrisek. Eta, bueno, baziran esan detan bezala, industriakuek 13% jeisteie, eta etxetiarrak, garajetakuk, merkataritza eta zerbitzutako lokalanak eta beste abarrak 6% isotzet jau. Orduan, aldeko bozkak, hau batez, onartuta. Zazpiarrena, 2026ko zerbitzu publikoak eman eta jarduerak egiteagatiko tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren alegazioak ebaztea eta behin betiko onespena ematea. Bueno, ba, amene, lehenengo puntue alegazioa ez onartzie, eta biharrengue behin betiko onartzie 2026ko urtarrian batetiken aurrea zerbitzu publiko eta jarduera egiteagatiko tasa berrisek. Orokorrien 2,5 isotzet jeula, eta beste aldaketatxo bat egin deu berdintasun arloko ikastarotan oinarte tazie orduko zeuen zehaztute eta oin ikastaroko zehaztu deula. Orduan, aldeko bozkak, hau batez, onartute. Eta azkena, 8. 2026ko Zubiaurre Elkargune Institutuko Kultur, Kirol eta Izi Ekipamenduan eta Ugarte Igaran estaligabeko igerilekuetan eskaintzen diren zerbitzuen tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketaren alegazioak ebaztea eta behin betiko onespena. Bueno, ba hemen, lehenengo puntua alegazioa ez onartzie eta biharrengue 2026ko urtarrien batetik aurrea behin betiko onartute gelduko litzezkela elkarguneko tasak, orokortasun batin 2,5 iso diteula, ba, fizio zerbitzue eta zarrerak izan ezik, keosek beste, bueno, ba, zarrerak mantendu inditeu, eta jogako ikastaru ere, ba, pixkete gokitu indala, beste ikastarun prezisota, osetxek izentzien eintzin aldaketak. Orduan hori esan da, aldeko bozkak, hau batez, onartute, eta ezoiku danez, bukau dugu gaurko plenue. Ezkarrik asko danoi.